Eta horrik deabru txikerrak eta aukiten dut izi zen apa. Frakagorriek esaten dut zide, honek ez. Frakagorriek, bai. Frakagorriek deabru etire. Bai, deabruek, honek esimoneko lan esaten dut zide, frakagorriek deabru eri. Gero, karo, galtzagorriek esaten dut zide beste zerari, be honek simonek esaten dut zide mamarroak. Horrek animili txikitsuek, ba, genioa direnak, ez da, eta beharra egiteko eta hori. Da honek berak, bigarra liruen atera dut hori, berak horrekaz olga egiten duen simonek. Horrek esaten duen, Olga, bai, bai, horrik zertxuek, berak, honetidez, galtzakorriek, berak, mamarroak esaten dut zina, ez da? Edozin behar gogor egiteko, horri jakin dut, horrek egiten dut zue, ba, beharra, ez da? Da, honek, ba, jakiten duen hori, truko hori, horren zeiten duen, ba, San Juan egunean batzean dauzen, azpeginak ajea, lehenago tu bat egotezan, da, biten duen kortxosko eta apatxu bet, deiten duen igual, epertargi bete dolako mamarrotxekik eta marigorringo eta zerak ansartu, eta ifini kortxoa deroten nuen boltzan. Eta hori biltesan basoan, ba, bere usaban propiedadetan pinu sartzean da biltesan, da beharra gogora, klaro, da hori esaten dutien, zu, nik egin badeko daz bitxoak honi beharra egiteko, eta atarako daz da ingurukoak, esatela, esatela, bildurrekaz. Da emoten notzira berak, barri eti notzira bestiari, berak baekin ba hori iztala egie, baina bueno, bai, ba, holangoak berak hori batu iten zituen, ba, haimatik entzun da, da, jabera behar bete, Ba ikizite, bai, ze karo, ja, artean begonza seminarioan abadeak araz da horite. Ja. Bai, bai, horretire galtzak horri, bekuk hori izan dut zu mamarroak. Mamarroak.